ezagutzeko. Zuek gurekin egotea nahi dugulako. Gu ezagutzeko. Arge ikastolak aurrera jarritzeko. Ergatik orentzero jarriko da ere bai potzik etortzeka denok euskarari zaitzera. Ikas pasatuko duzuelako. Lan asko egin dugulako. Herriberan euskaraz bizi garela ikusteko. Ondo pasatzeko. Ikastola jende gehiago izateko. Jolas asko daudelako eta oso divertigarriak direlako. Herriberan euskarak Bultzada behar duelako. Tailer asko egongo direlako. Herriberak zuen laguntza behar duelako. Argitxo pozik jarriko delako. Ikastola laguntzen dugun bitartean guztiok disfrutatu dezakegulako. Argia ikastola esfortzu handia egin duelako. Jendeak ikusteko euskararen alde asko garela. Etorri! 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 Etorri gurekin. Etorri! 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 Etorri!